Zirko eskola sortzearen ideia, gure buruan egonda urteetan, ez? Guk zirkoa ikuskizunetan eta herriz-herri praktikatu dugun bitartean, zenbait espazioetan ere egiten genuen gure lana, gure prestaketak, eta espazio horietan ere guk dakiguna konpartitzea beti izan da asmo bat, ez? Eta modu batean edo bestean egin izan dugu. Orain zirkodomoarekin daukagu aukera politagoa eta txukunagoa benetazko zirko eskola bat eskaintzeko eta aukera hori aprobetxatu nahi dugu, ez? Into heaven, you don't need a plan tonight. Helburuak igual asko izan daitezke eta ezberdinak, ez? Baina alde batetik konpartitzea guk ikasi duguna eta uste dugulako zirkoak badituela herramienta asko bai aur gazte eta helduentzako onuragarriak izan daitezkenak, ez? Bai gorputzaren prestaketa fisikoari dagokionez, gorputzarekin konektatu, elkarlanean lan egin, eta batez ere jarduera ez kompetitibo bat denez, halako dinamika politak sortu daitezkelako, ez? Zirkoaren praktikaren bitartez. Ikastaroak begira, 4-7 urtentzako zirkomotrizitatea deitzen dioguna eskaintzen dugu, gero 8 eta 12 urte tartentzako zirkoa, eta 14 urtetik aurrera egongo dira akrobaziak, alde batetik, gero aereoak, eta gero 16 urtetatik aurrera dantza garaikidea, eta gorputz kontzientzia eta malgutasuna, eta helduentzako 18 urte aurrera koentzat klaun ikastaro berezi bat, hori bai helduentzako bakarrik den ikastaro bakarra. Adibidez, 8 eta 12 urteko zirko klasetan landuko ditugu zirkoko disiplina ezberdinak, baina beti jolasaren bitartez eta halako exigentzia handirik gabe eta helburu argi batekin, ez? Zirkoak eskaintzen dizkigun aukerak gure gorputza lantzeko, gure gorputza ezagutzeko eta horren bitartez besteekin harremantzeko erabiliko ditugu horretarako, ez? Divertitzeko, askatasun espazio bat lortzeko eta jolasteko. Eta bide horretan, duda barik, adin horreaz oso errez ikasten da, telak egiten, orekak egiten, malabareak, akrobaziak, ez? Sokan saltatzen, eta pizkanaka ere, gustatuko litzaiguke gure ikasleek, halako numero laburrak eta pieza laburrak sortzen joatea ere, haien sormena eta jende aurrean erakusteko gaitasuna pizkanaka lantzeko. Tela eta trapezio klaseak hauek helduentzat dira eta gaztetxoak ere etortzen dira, eta batez ere da lantzea hori, teknika aereoak, musikaren bitartez, ritmoekin ere, gorputza eta malgutasuna landu, eta hori guzti hori oihaletan eta trapezioan batez ere. Eta gero aparte, zirkomotrizitatea emango dugu. Egia da, zirkomotrizitatea orain dela 20 urtea Belgikan sortua dela, baina guk hemen modan jartzen ari da eta horri heldu diogu. Zirkomotrizitatea horrela motzean azaltzeko da, alde batetik zirkomotrizitatearen disiplina hartzen du, eta beste aldetik hartzen du zirkoko teknikak, materiala, umorea, jolasa, eta uztartzen dira biak. Eta psikomotrizitateak laguntzen digu osotasun horretan, alde batetik gorputza fisikoa landu, beste aldetik alde emozionala, eta azkenik alde kognitibo, simboliko, irudimena, sormena. Askoz gehiago ez luzatzeko, badauzkagu gaztez eta helduentzako beste ikastaro batzuk, esan dugu dantza garaikidea, esan dugu malgutasuna eta esan dugu klauna, eta gure web atarian
zirkodomoa.eusen informazio guztia dago ikastaro hoiei buruz. Beraz, animatzen zaituztet webgunean sartzera eta kuskuseatzera eta ikustera ikastaro guztien informazioa eta animatzera gorputz horiek mugitzera pizka bat eta gurekin zirkoaz gozatzera etortzera. Ikastaro gehienak 40 euro hilabetean balio dute eta gero daude clown ikastaroa eta malgutasun ikastaroa pizka garestiagoa diena, baina 45 euro. Orduan 40-45 euro tarte horretan daude ikastaro guztiak, astean saio bat, eta uste dugu prezioak nahiko eskuragarriak direla, eta eskaintzen duguna nahiko, igual herri mailan esango dugu berritzailea, baina uste dugu nahiko erakargarria, divertigarria dela eskaintzen duguna. Izena emateko erreza da, gure web atariaren bitartez edo gure posta elektronikoaren bitartez, mail bat bidali edo webgunean aurkituko duzuen formularioa bete eta aukeratu kurtsoa eta gu jarriko gara kontaktuan zuekin, oso erreza da izena ematea.